Iritzi gara Olimpiar Jokoen erdibidera, eta iritzi da lehen urrea atletismoko lehian. Zelemon Barega etiopiarrak irabazi du 10.000 metrokoan. Iritzi da ere zailkapenei begira jartzeko unea. Txina da, gaur-gaurkoz, lan erdiak eginda domina kopuru gehien irabazi duen selekzioa. Iritzi baino jarraitzen dugu izarrak itzaltzen ikusten, Djokovic finaletik kanpo gelditu zen atzo. Finaletik kanpo gelditu da Teresa Randone euskal atletaren. 100 metro hezidunetan 6. helmugaratu da, 13 segundu eta 15 eguneneko denborarekin. Agur esan die honela Olimpiar Jokoei. Agur esan die ere Katie Ledeckik bi urre eta bi zilarrekin. Atzo irabazi zuen 2. urrezko domina, 800 metro estilo librean. Amaiera oso gozoa Ledeckirena. Kelet Dressel igerilaria ere dominak lortzen eta errekorrak egiten ari da. 100 metro tximeleta estiloan lortu du munduko marka auztea. Egin dituen 3 probetatik, 3 urrezko domina eskuratu du. Jokoak agurtu nahi ez dituena, Espainiako waterpoloko selekzioa da. Australiari irabazi dio, eta Munarrizek 2 gol sartu ditu. Gol asko falta dira oraindik Olimpiar Jokoen partida bukatzeko, baina hasi da dagoeneko atzera kontaketa, iritsi gara eta erdibidera. Kaixo, Berriako ikusentzuleok, Tokion jarraitzen dugu, Olimpiar Jokoak jarraitzen, eta aste honetan Olimpiar Jokoetako 3 oinarritzat hartzen diran kirolak jarraitzeko aukera izan dugu, bai gimnastika, bai atletismoa eta baita igeriketa ere. Nire lankidea Ainara Arratibel esaterako gimnastika finalean egon zen, eta zer iruditu zitzaizun Ainara? Ba, egia esan izugarria izan zen, ez? Batez ere nik nabarmenduko nuke, ba, ez dala kirol huts bat, ez? Kirola eta artea uztartzen ditun zerbait dala, ez? Nola zegon zainduta, ba, gimnastak aritu gartziren lekua, ez? Ba, aparatu guztiak oso ondo jarrita, argiak, musika, gero ere adierazgarria izan zen, ba, gimnastak atera ziren momentu hori, ez? Ba, hori ere, ez dakit, ba, gogoratzen dizu arteari lotutako zerbait, ez, ikuskizunari lotutako zerbait. Eta gero ere, ba, ja deiari dagokionez bi gauza, ez, ba, batetik gimnastek ere erakuste zuten, ba, hori ez, plastikotasuna, mugimenduen zehaztasuna, batez ere bi puntu horiek, eta gero baita ere, ba, nola txapelketak edo lehiak aurrera joan ala, tentsio hori ja nabari zen, ez? Nik uste ja beraiek ere jakitun ziala, ba, ja unera bakigarria iriste hartzala, eta oraindik eta zehatzago egiten saiatzen ziren, gehiago neurtzen zituzten ere beraien mugimenduak, jakitun zirelako edo zein akats bordaindu zezaketela, eta atmosfera hori ba nabari zen. Eta zure kasuan, jakez, bueno, ni ere izan naiz, baina atletismoa lehen bizizuk ikusi zenun, hasiera ekitaldian ere ikusi zenun, baina ze sentsaziora entzizun, ba, Estadio Olimpikoan sartze horrek eta atletak lehian ikusteak. Ba, nire egia esan impresioa egin zian, ze ikusten duzu horrelako azpigitura handi bat bizirik. Atletak ja behien probak egiten, eta egia da nijun itzanean, ba, lehenengo eguna zan eta zailkatze probak zian. Alegia, oraindikan ez dira iritsi itzordu garrantzitsuenak eta kirolari onenek ez dute behien onena eman behar. Baina nik uste kirolarien alegina eta esfortzu hori iristen dela, eta niri behintzat transmititu ziaten hori. Jo alare, esango nuke, zailkatze probak izan da, badiru dila askotan maila edo, kasu batzutan ez dela hainona, baina gero eremu mistora juteko aukera izan dugu, kirolari batzuekin izaiteko aukera izan dugu, bat artean adiez Sergio Fernandez Nafarra, eta gero izugarria dela behien historiak entzutea, ez? Askotan kirolari bat epaitzen degula, ba, momentu jakin batean lortzen duen markagatik edo, baina gero ondo dagola jakitea marka horren atzean edo Tokiora egindako bidea nolakoa izan den, ez? Eta ni egia esan
Sergio Fernandezekin gelditu nintzen unkituta eta bere mezua eta bere esanak iritsi zitzaizkidan. Bai, ni ere egon naiz atletismoko probak ikusten eta nik ere beste bi gauza nabarmenduko nituzke. Batetik, impresioa egiten dula utxik ikustea, ez, bakarrik kazetariak eta daukazu beste dena utxik. Eta bestetik momentu hori, ez, ze isiltasun nabaritzen den proba edo zein proba hasi aurretik, ez, momentu hori, ba, isiltasun hori izugarri nabaritzen da. Eta gero gaur egontzera igeriketa ikusten, privilegioa, ez, eduki duzu, ba, bai Dressel eta baita ledeki ikusteko, ez, nola ikusi dituzu, piztinara begira ze sentipen eragin dizkizu? Ba, egia esan netzako zoragarria izan da, zuk esan dezun bezala privilegio bat izan da gaur munduko igerilari honenak, kasu ledekiren kasuan seguruna historiako emakumezko igerilari honena, ba, igerileku batean ikustea. Ni honi oso igerilari traketsa naiz, eta egia esan horrelako jendea igeri egiten ikusten detena, ba, zoragarria iruditzen zait. Nolako ikusiet 50 metroko proba eta kasu hortan oso proba esplosiboa izaten da, dana ematen dute. Zea apar denbora guztian behin ugeran sortzen duten apar txuri hori, gero gustatu zait ledekiren elegantzia igeri egiterakoan, ematen du ez dula aleginik egiten, baina gero izugarria zenbat aurratzen duen, eta ba, netzat behintzat, orain arteko behintzat esperientzia honenetako bat izan da gaur ba, munduko marka baten lekuko izatea, ledek ikustea, Dressel ikustea, esan nahi. Alde batik oso ederra iritu zait. Ba, jarraituko dugu hemendik Tokiotik, datozen egunetan kirol gehiago ikusiko ditugu, pasako da lehenengo astea eta pasada, eta datozen bideoetan ere izango duzu gure berri. Sayonara, Euskal Herria! Esperientzia bat bizitzea beti polita da, azkenen bizitzan behin bakarri pasatzen dian gauza dira, seguruena, así que, bueno, posik eta bueno, gogokin ja honean joeldu gehala, ba, a ber, medaia bat dortzen dugun. Nik uste dela gai bat estela lantzen, estela hitz egiten, ematen dula norbaitek aurlako zeo zer esaten baldin badu buruti daola. Nik uste gauza horrek ezin diala eman, azkenen guretzat lesio fisiko bat edo ikusten den lesio bat azkenen normalizatu iten dugu, baina hau azken finean lesio gehiago bat da. Eta nik uste normalizatu inbarko ziala, da landu inbarko ziala olako gauzak. Ni zorionez azkenen gurtetan nire talekilek bai ustete olako gauzak lantzen nahi geha, azkenen gero eta garrantzia bideauke bai ez bakarrik be futbolan emonduan, baizik eta bizitza guztirako mentalki edo osasuntxo egotea, da nik uste balore asko daukela atleta honekin zula itea mundu guztian aurrean da bere gainean zeukan espektatiba eta presio guzti hori eukinda esantzuna esantea. Azkenen momentu hori gebai bizin behar dira. Da nik uste bizitza askotan ezin dezu erabaki bihar zer gertatuko den, bizitzak aurrean zeho ze jarriko dizu da zu horreta ohitu edo horreta egokitu behar zera. Asik nik uste esate izuten bezala gaur egun egoera asko daude ezin dianak egon, sare sozialen erabilarekin bat, baina bueno, nik uste azkenen ezinezkoa dela hori dana behingoz gelditzea, baina bai pixkanaka lantzea da, baina bai egia da bai honeako, bai txarreako azkenen oso erraza da gauzak idaztea, esatea, eta askotan ez dezu pentsatzen horrek ze on edo ze kalte egin aldo. Ez guk, borke guk bakigu honek nola funtzionatzen du, baina agian kanpotik espektatibak edo itxaropenak oso altu jarri zian, da azkenen hemen daun talde guzti zerbaite bati dago, nivela duke, maila duke, da nik uste garrantzia eman behar zaiola lortutako bai, egia da jarraitu nahi dela, irabazten badeu, hori. Ja borrokan egongo geha ez
dakigu ze koloretako dominagatik, baina ja borrokan, así que bueno, nik uste gu gurean konfiantza asko daukeu, da dakigu kapasak gehala aurren daukean edo zini arazotan jartzeko, baina jakinda ez dela bat ere erraza izango, baina guk gure uneko una emango dugu, da ziur nago gauza ondo jongo dela guretzat.